Jorge, argitaratzen dutela albuna eta oso zaila da gaur egun albumak argitaratzea eta areago ze bueno, haurrentzako albumak argitaratzen dira batzuk baino helduentzako albumak argitaratzen dituen bakarrenetakoa da. Orduan, alde horretatik oso eskertu nago nire lehendabiziko albuna delako helduenak eta espero dut, hori, beste batzuk etortzea. Ja, pentsatu dut Maite, orduan, gero negoziatuko dugu. Orduan, hori, oso eskertu nago. Karo, lehiaketaren oinarrian ikusi nituenean, pentsatu nuen, zer egingo du. Ze, klaro, narrazio klasiko bat, ez nuen egin nahi, baina ni ez naiz trebea horretan. Ze uste dut albumek badutela ezaugarri nabarmen bat, eta da, narrazio klasiko batean, narrazioa dago, eta marrazkelariak marrazten baldin badu, hor kontatzen dena albumetan ez da hori gertatzen. Albumetan idazten da gauza bat, eta ilustratzaileak beste gauza osagarri edo bestelakoa marrazten du. Hau da, irudia eta hitza erabat osagarriak dira. Eta batzutan bide paraleloak egin ditzakete, gurutzatu, eta bat. Orduan, nik garbi neukan ipuin klasiko bat ez nuela egingo. Eta prosa poetikoa dei daitekeen zerbait idatzi dut. Zaila da esatea zela, prosa edo poesia. Nik esango nuke poema luze bat dela, baina bueno, era guztitako definizioak onartzen ditut. Eta, claro, hori poema klasiko bat ere ez nuen egin nahi, oso argia den poema bat. Nahi nuena zen testu sugerente bat, iradokitzaile bat egin, gero ilustratzaileak bere bidea egin zezan, eh? Orduan, nik galdetzen bali maigate, zer gertatzen da zerua berunen? Ez da ezer gertatzen. Ez dago kontakizun bat. Egiten dudana da, giro bat, giro atmosferiko bat azaldu, ez? Giro elurtxu bat. Eta bitxia da pasatu zaidan, eta ikaro nik esaten dut, bueno, egingo dut, testu iradokizale bat, eta gero zehaztuko du. Ilustra zaila, baina justo kontrakoa pasatu da, are iradokizaleagoa egin duela marrazkia. Orduan, Marielik esan duen bezala da, lan bat, hartu, fuska bat irakurri, zigarro bat erre, kafeine bat hartu, hartu beste fuska bat, ez da, nire ustez, segidan irakurtzeko lan bat oso trinkoa delako. Gainera, gauzak esan egiten dira esan gabe. Estiloari dagokionez, idatzen nuenean burutan nituen errefuxiatuta bizi diren haurrak ezin dutela, gauza asko ezin dituztela kontatu, gehiago direla kontatu ezin dituztenak, kontatu ditzaketenak baino, eta bizi direla horako behin-behinekotasun egoera batean. Aipatzen da, erbeste hemen, baina hola zeharka, eta bai burutan dituela horiek, nire, bueno, orain berrogei urte dituzten horiek, eta iparraldean bizi direnak aurra ginenean, horiek nituen burutan. Orduan, ari pila bat utzizkion maiteri, eta uste nuen gauza zehatu bat ingo zuela, eta justo egin dut kontrakoa. Ez nuen inondik ere espero olako zerbait egingo zuen, baina jo, lujo bat izan da. Ez dakit, asko gehiago ez dut esango. Zut igual erretzena edo izango dela puzka bat irakurtzea, eta gainera den lujozko horretzen badaukagu nik irakusten duan bitartean, pues maite marraztuko dut, eta gero dira maite kontatuko dut pixka bat zer egin dira. Orduan, inbiltzen maldin bat zaitu, puzka bat irakurtuko dituz. Eta ere esan bilatu, poema edo narrazioaren.